ondo usaitzen du. Usaimen oso ona dauke. Hau da, behat esan diteken gauza bat, jazuek ez dakizuena, badakigu aktore ona dela, badakigu komedian oso ona dela, parre erresekoa dela eta parre ere erres eragiten dula. Zuekin, Miren Gojenola! Beitzu, ez dakizu, baina nik antropologia ikasine izan dut beti. Hostia. Bai. On, ez dakitz. Unibertsitatera joan, edo herriko denda txiki baten biharrian hasi. Bai, arategikua, arraindegikua, fruta dendakua eta zapata dendakua elkartu, da azterketa psikosoziala engo dutzu, dita baten, Kontu batu zari inoiz, denda txiki baten sartu, eta dendariziak, zuk ezer esan aurretik badakizela zer erosiko duzun. Benetan, Supermerkatu handi baten hori ez da pasaten, Keba. Eta nire moduko erabaki nekesekua bazara, orduak eta orduak, eolekixu, zapataten da handi baten, zapata proba. Jun pasillo batera, daumien zapatak. Jun bestera, da gixonenak. Txeko zapatilla, deportiba, koño! Nun daoz, zapata eta zapatilla arteko, takoi pixka bat auken nire moduko oinetakoa, neutzako modukoa, nun daoz? Nun daoz, erta. Inkognitia. Dependienta bat egituko zat. Nun dao dependienta? Dependientarik ez da? Kajara jingonez. Kajakua kobraten, normala da moduan. Itxoen got, miren, zu tranquil. Lasai, ametxe. Tranquil. Librada. Parkatu. Badago dependientaren bat, ni laguntzeko, da. Kajeruak, botoi bat zanpatu, da. Alexandra, kaja! Baina, Alexandra, almazenian dago. 200 metrotara dagoen almazenian. Bai, miren, zu tranquil, zu gitxon, lasai, ametxen. Tranquil. Etorri da, Alexandra. Alexandra, barkatu, badakizu nun dago zen zapata eta zapatien arteko takoi pixka bat dagoen nietzako moduko oinetakoak eta... Pasillo 3! Barkatu, daia guztia eta goz da. Apalian ez badago, ez da neska. Gazu neska, bale. Azkanian, bigarrez doda zen, etxeko zapatiak erosi, eta etxera. Bai, pasen da. Herriko zapata dendan, olakorik ez da pasaten, Mari Josek, bi paso emon orduko lau kagazapata itxukotzu bertan. Bai, neurrikuak. Zapata eta zapatien arteko takoi pixka bat dauken niretzako moduko zapatien. Bai. Eta deskuiaten bazara, esangotzu, jasuz neska, soñan dako zuzena, konponduta, barri modun geratuko jatzu. Hala, kaja kendu, eta etxera. Ai, kilometro 0. Kilometro 0. Dano nagotan do, kilometro 0. Eta gero, erosketak etxean, nola goiaz? Diru aurreratziarren supermerkatuan dizetara, bai. Kotxi hartu da kilometro 0. Kilometro 5 edo 6 bihar. Eta dirua aurreratu barik, ze pasaten da, Entre gasolinia, tomate, gusto bako tomatik erosi. Pila bat denpora galdu. Eta ez tozuna bihar erosi, aurreratu biharrian, herrizan baino, karu urten. Eta konfiantzia haitxatu dugu, ezta? Ero ez dugu haitxatu. Ez dugu haitxatu konfiantzari. Ontsa haitxatuko konfiantzia. Dena txikina baino, konfiantzan dizorik ez da humote inok. Ke, jurek izu zapatilletan, pijaman, bai. Bitu. Hainbesteko, konfiantzia moten dabe, kartera beri petxulek izula. Beti apuntate dutzu, Nik, lotza pixkate moten dozte. Kriston zuluen eban. Kriston zuluen. Zelan, 300 euro sordora zela. Zelan ez doztazu hori, harinoz. Jesus, neska, hori Mari Josek. Jesus, neska, beti izoz berton da. Bai, beti no berton. Batanak igozabar nire txinbozu, Era negozizua.
hori supermerkatu handi baten ez da pasaten, Juan, kartera barik, eta esan, beti no berton, bai. Segurtasunekua, zema deporatarako da zuan dipotaten, kilometro 0. Bueno, eta konfizentzia etxatu dugu, askartasuna, komertzio txekin jadoken askartasuna, momentuan, zer eskatu da momentuan atatotzue, da momentuan espada urrongo unerako. Bitu, lenguan iden dan, lau bat, bost gauza hartu nebazan, eta mostra horretik, pilik, zazpirurok eta mabost. Osa biztian eska, osuz. Eta badauz ondilo batzuk, paper mutur baten, eraiketak etxin da benak, bai. Eta egun txarra bauke, matematikak asmatu aurreko Andorran erositxako Kasio zarra ataraten dabe, katikita. Xabier Solano trikiti saioten baino harino. Bueno, total. Arateikoa badaki jamon jor lontxak, zelan gustatzen jara zen. Gero, zen bakizen, noiz gauzen posik, noiz gauzen triste, komunera zen batean juten garien. Semiak, etxea bat oz bazkaltzen edo ez. Akize. En fin, gizarte oitxurak eta portaerak aztertzeko dendariz apaino antropologo berik ez dago aprobetxa daigun, eta jun gaitxezen zapatilletan eta pijaman erosketak etxean. Gu ere antropologoa gea, bai, antro askotan ibili gata, sarritan, bai.